2024ko apirileko 25ko ohiko osoko bilkurai emango dixegu hasieria. Gai zerrendan 5 puntu. Martxoko 21ko udalbatzako ohiko osoko bilkurako aktan onespena. Bigarrena, udaleko erabaki eta kudeaketaren berri ematea, horren barruan 3 puntu desberdin ditugu. Zinegotzi kargu baten errenuntzia, 2024ko martxoko alkate, hirigintza eta ongizate alorretako ebazpenak, eta udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintza. 3. puntuan, udal enplegatuen ordain sarien igoera, 31/2022ko legeko 19.2b artikulua. 4. Mutrikuko hiri antolamendurako plan orokorra idazteko herritarren partaidetzarako programa. Eta 5. eta azkena, erregu galderak. Hasiko gea lehenengo puntuakin, 2024ko martxoko 21ko aktan onespena. Baten batek zehoz esateko, aktai buruz? Ez? Bueno, bozkatu behar dugu, ez da? Ez dugu bozkatzen, bale. Aurrea orduan. Bigarrena, zinegotzi kargu baten errenuntzia, bueno, ez dakagu gurekin hemen maixan jarritxa, baina hor publikoan badakau, 2021an aurreko legealdixan hasi izan gurekin lanian, Ane Urkirian sola, legealdi hontan ere hasieri eman dio, goguakin, baina, laneko arazuak diala eta ez diala, arazuak eukitze itxubeak aiatzeko bilerata, eta, erabaki deu, bere errenuntzien tramitia martxan jartzia. Hemendik, mila esker anein dezun lan haitxio, barakitx. Hemen gozen danok dakigu lanetikan etortzen gehanean, zelako gogorra izaten den ona sartzia, mila bileratan egotia, gehienetan gainea arazua besteik ez ikustia, gauza onak ondo ateatzen ditugunean asko posten geha, gauzak hain ondo ez dugunean ertetzen danok pena handiz egoten geha eta buruko minez, eta badakigu danok ondo ez, zelan dan, eta benetan, ane, mila esker. Txalo bat ere bai igual, aurre jarraitzuko dugu orduan. Martxoko alkate, hirigintza eta ongizate alorreko ebazpenak, alkate ebazpenak, 63 ebazpen dira, 81-katikan, 154 arte. Baten batek, zehose alkate ebazpenetan? Ez? Ez. Hirigintza ebazpenak, 12, 25-etikan 36-ra, hemen zehose, ez da ere, inigo? Ez. Eta ongizateko ebazpenak, 13, 17-txikan 29-ra. Hemen? Ez da ere? Aurrean, orduan. Udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintza puntu hontan, nik nahi eta itxatu migrazio arlotikan maiatzan 21 izango da kultura artekotasun o kultura aniztasunen nazioarteko eguna, eta egun horren baitxan antolatu diaia ekintza batzuk, eta nahi noan aipatu. Maiatzak 16an egongo da ipuin kontalaixa, maiatzak 17an bakarrizketa bat, emakume kolombiar bat etorriko da. Maiatzak 18an, zapatu baten, izango da ia zein gendun bezala ixe, 9 herrialde elkartuko gea Beko plazan, eta herrialde bakoitzak erakutziko dugu pixkat, bere herrixan, arroza edo zereal desberdinak zela etxen dian. Munduko arrozak izenakin, jarriko dixeu jaialdi horri izena, eta hori 9 herrialde ongo gea egun hortan Beko plazan. Kaixo, atzaldeon. Garapenetikan, atzo garapen batzordian enginun bezala, berdel azteko balorazio bat nahi duen. Bai berdel azte hortan, bai ekintza desberdinetan jende ugare parte hartu deu, bai berdel aipamenian, bai berdel herrian arraun taldiak organizautakua, berdel maridajian, koreon kontzertuan, berdeloneko zesta txapelketan, belauntzi txapelketan. Orduan, jendia nik uste gustora egon da, endian ekintzakin, eta esan bezala, jende asko parte hartu deu.
Aurten, juntzan urtean bezala, merkatu txiki ere moian ipinireu, eta pasadan urtean ez bezala artizau azoka ere moian ipinireu. Beurokin egon da gero, beurok ere valorazio positiboa endeue beuron salmentaz, orduan, bai merkatu txikia da, bai artizau azokako saltzailea, gustora eman dixen formatuakin eta eman dixen aukeriakin. Berdeleuneko dastaketara junda, 1.600 kilo berdel erosiria, eta esan lehike guztia eman dala. Diru sarreretan, aspaldiko urteetan, tiketetan saldu den gehiena jaso da aurten, 10.805 euro. Beti esaten duen bezala, hau ezin izango zen posible, bolondrez gabe. Orduan, udaletikan bolondrez horrei eskertzeko, maiatzaren lauean, Zelaieta jatetxean, engoreu baskari bat, eta mendikan esan, baskari hortako autobusa ipiniko ereula. Bono kanpaina ere hasi zen martxan, juntzan hastian, 1.200 bono ipinireu martxan, gaur bukatu deunian, ofizina itxidanean, 53 bono faltazien emateko, orduan, jendiak pentsatzen doana dana eman dola, o bono danak eman dozela, o handikan esan, 53 bono falta diala. Eta Merkatu plazako berritze obrak eta Beheko plazako obrak ere martxan jarraitzeue, hori, danok ikusten dugu bezala. Eta, plaza barruan topatu gea Beheko plazako arazo berdinakin, filtrazioa doz Merkatu plaza, orduan, bixar hasiko ja plaza barruko obrak, baina paraleloki bixar ipiniko da pasillo bat, zaharretxea jatzeko Beheko plazatikan. Orduan, hori ez desango arazo bat, esaten bezala, zaharretxea juteko. Eta urrengo helburua dakauna da, maiatzak 3ko astebukaeria, datorren astebukaeran, ja Beheko plazan aukeri aukitzia jendiak bertan juteko edo terrazak ipintzeko. Hau esango zen garapen ikuspuntutikan, kiroletikan, beti esateu Mutriku herri kirolari badala, eta azkenengo 15.000 lorpenak, eta baitokatzezako udaletikan, zorientzia horrek lortu deuen kirolari xai. Zorionak oiana, Kortazar, Espainiako txapelduna kilometro vertikalean eta 16 kilometroko mendilazterketan, Zorionak Ugaiz Mugerza, Euskal Duatroiko 3. txapelketa irabaztiarren, Zorionak Mutriko arrauntaldeko neska juvenilai, Gipuzkoako txapelketan 3. bukatu, neska infantilak Gipuzkoako txapeldunak eta Gipuzkoako bandera lortu, eta Euskadiko txapelketan 3. bukatziarren, eta, neska kuadri hau, astebukaera hontan, engoren arraunian, Espainiako txapelketan. Orduan, udaletikan, animo gehienak. Eta bukatzeko, Mutrigunen dan elite txapelketan, zestazko elite txapelketian ere, baitxa ere, eman zorionan Mikel Mantizoidorri, Mutriguko semeari, txapela lortziaren. Eliteko txapelketakin segituz, eliteko txapelketa, juntzan hastien bukatu zen, eta balorazio ere ona egin dezakegu udaletikan, Baxakutan jokaturian partido danetan jendie onda, eta juntzan ostiralean, bai 3. da 4. puesto eta finaletan ere, jende mordua batu ginen. Ni bakarrikan bi aipamen txo, alde batetikan bixar 7. Siriako andonegi mikroipun lehiaketako sari banaketia ongo da Xabiel Kulturretxian, Edorta Jimenezen liburuan aurkezpenakin batea, eta bertan jakingo dugu zeintzu dian aurtengo edizioko irabazliak. Eta gero beste alde batetikan, aipatu nahi dut ere bai, euskeratikan antolatu dela solasaldi bat, Ane Urkirik gidatuko doana,
izango dela euskeran garrantzia kirolian eta aisialdian pixka bat bultzatzeko balitxoko doan solasaldi bat, eta bertan parte hartuko dugu Oiana Askorbe Beitia, mendiko horrekelarixak, Jago Barrasate, futbol entrenatzaileak, eta Iñaki Goikoetxea Xagua, Leketxoko hizkuntzako arrauntaldeko patroiak. Solasaldi hau izango da maiatzak 6an, astelenian, atzaldeko 6:30 Sabielen. Arratzalde hon danoi, gobernantzatik 3 gauza, 2 nahiko laburrean, baina 3garrenak bai, azalpen gehiago biharko dugu, aldeten laburren iten saiatuko nahi. Lehenik eta behin, urrungo aste artean hasiko dira, aste arte eta ostegun artean biondak jartzen saturraran gasolineratik Galdona bide horretan. Hori bain dela 2 urte gutxi gora bera intzan bide guztia konpondu, lehen zuloz beteta zauana, asfaltatu, baina hor lehen pinatei bat zauan, pinateiak entzian eta karretera ondo jartzean, eskubide ikusten zuloa bastante handixa da, orduan segurtasuna bermatzeko azkenengo 250 metrotan biondak kitamiodosa jarriko dira. Gero bestalde, segurtasunakin jarraituz, Isabel Obianotik Samikoia bide horretan urdinez pintxatu zen oinezkoen zati bat, baina gehatzen da pintxatzeko daindikan Samikoiatikan tunelea arte. Orduan pintxatuko da hori dana urdinez, eta Isabel Obianotik tuneleaino jarriko dira pivotak, bai vertikalak eta horizontalak, kolore desberdintasun hori eukitzeaz gain, nolabaiteko muga fisiko bat egoteko eta oinezkoentzat segurtasun gehiago egoteko. Ze askotan kotxeak bai sartzen diala oinezkoen lekutan eta susto bat baino gehiago egon dira. Bi hauek dira laburrean, eta 3garrena, egun hauetan behin da berriz galdetu digue leku ezberdinatikan, ia kantinen eta komunen kudeaketako zerbitzuen esleipenak noiz ateako ditugun. Urrungo astean ateako ditugu, baina ateako ditugu Hondarbeltz, Herriguneko Hondartza eta Zabalerako kantina eta komunan kudeak eta zerbitzuak bakarrik. Hau da, Saturraran ez dugu ateako. Eta hemen da pixkat zabaltzea tokatzen zaiten mesua. Saturrarango kantina eta komunan kudeak eta irikitzeko baimenik ez dugu jaso. Urtetan historikoa da gai bada, hor bi eraikuntza hauek isurketak egite dituzte ibaira, eta beti izan da, hori ez da ondo, hori konpondu inber da, urtiak pasatzen jundia, uste legislatura pilua pasatzen jundia, baina jatu da momentu bat, nun esan dauden, jazta, honeaino. Ezin da hola jarraitu. Egisa da urtiak diala ere bai, horko saneamenduan inguruko proiektua etorriko dala, ez dala etorriko, noaino etorriko da, da guzti horrekin gabiltzala, eta nik uste jende askon esperantza zala, hemen barruan egon dan jende askon esperantza zan, saneamendua prest dagoan momentuan, ze gaur egun ez do, mijoatik anazita itxasoraino ez do saneamenduik, berta konektatzia. Horire ez dago, orduan gaur egun dakaun aukera bakarra, 2 aukera dazkau bakarrik, bat, saneamendua indadon lekun batea engantzatzia, hau da, Mutriku herriguneaino ekartzia hango urak, edo Ondarruraino bialtzia urak. Bata zenbestia proiektu aldetikan, ekonomikoki gu bezalako herri batentzat inbiablia, eta denbora aldetik ere inbiablia. Hau jaso genuen, otzaian jaso genuen kostasetik jakinarazpena, gobernantzan itzintzan martxuan ikustet, hau otzaia bukaeran jaso genuen, bildu ginen kostasekin, urragentziakin bildu ginen, urragentzia bai da kostasei esatei ona ez da hola ondo izurketa hori, orduan ez dio onarpen zehaikan dokumentuik ematen, eta kostasek nola ez dakan urragentzian aldeko txostenik ez digu baimentzen erabilera. Hasi ginen kostasekin, kostasek, normala da bezala, behaiei urragentziak ez maio ontzat ematzen behaiek ezen dugu eman, orduan urrungoko atia jo genuen eta urragentzia joan ginen, bertan egon ginen bilduta, eta aipatzen digute isurketak izan behar dutela 0, ur garbiak izan behar duela. Hemen egon dia zauan dokumentazio bat, oain dela urte batzuk, intzitzaien proposamen bat, filtro bitartez eta ultravioleta bitartez ur hori
nahiz eta zero ez izan, baina garbilo ateatzeko proposamenak, eta atzera bota dira. Eta momentu hortan ingenieritza talde batekin kontaktuan jartzea, bilatzeko soluzio bat, idean bat, tekla batekin jotzeuten. Bitartean, eta nahi dut eskerture bai, mankomunitateak eman digun laguntza dana proba pila bat iteko, isurketa probak ditugu ikusteko zen momentutan nola ateatzen den ura, ze horrek daka, komunak daka behian deposito bat, eta deposito horrek iten du solidoak eta likidoak banatu, eta likidoak iristen danean kantitate batea orduan hasten da isurtzen ibaira. Orduan nahi genuen jakin, ze volumenetan hastean isurtzen. Egon ura sartu deu, probak egin ditugu, nondik ateatzen dan, estankotasun volumenak, ze volumen daken. Kontua dana da, uragentziak gaur egun ematen digun bide bakarra hori irikitzeko, da, aipatu eten fosa hori estankua izatea. Estankua izateak esan nahi dugu, bertan gehatzea danak, badakaun bezala, hemendikan debabideko komun publikoa. Horrek daka behian, estankua daka, eta betetzen danean, kamioi bitarte, ziten dana atea. Kontua dana, Saturraran dano dakigu, udaran ze mugimendu dakan, eta indeu kalkuluak india ur kontadorakin, eta 800 metro kubiko ur erabiltzen dira urtero 3 hilabetetan. Deposituak 20 metro kubiko dazka, horrek esan nahi du, depositua 40 aldiz ustu berko nukela, o genukela 3 hilabetetan, eta kamioiak 7 metro kubiko dazka ateatzeko. Horrek esan nahi du, hilabetero 40 viaje inberko litukela kamioiak. Bertan egon ginen ikusten zer dan kamioiak ustutzia, ez? Kamioiak jutea gauero eta ustutzia. Montau berdana, hori dana ustutzeko, ez da biablia. Ez da biablia, mankomuniako bi operario, kamioia hundixa, parkina beteta, gehi brigadako 2 pertsona, tubo handi bat kantina aurretik, usaina, ez da, teorian bada, baina praktikan ez da. Orduan, 2 hilabete pasadia, gabiltzala lanpilua, aukera desberdinak ikusten, eta bitartean atzeatu intzaigu beste 3 kantinak ateatzia, zen nahi genitun danak batea atea. Baina ikusten nahi geha, Saturrarango kantinak gerota esperantzarako zerrikitu txikixagoa usten nahi zakula, eta ez da bidezkoa beste kantinen gaitik pujatu nahi duen jendiak, itxuiten egotia bestia soluzio arte, soluzio bat topatzen bali badeu. Orduan, 3 horiek ateako ditugu, baina lanian jarraituko dugu, eta espero dugu maiatzan amaiera ekainean notizia hobiagoko batzukin etortzia. Saturraranek dakan volumenantzat, zerbitzu komun eta zerbitzu on batzuk eskaintzeko zerbaitekin etortzia, baina ez da erraza. Gaur egun daun probabilidade bakarra, oantxe dakaun zerrikito bakarra da, festetako komunak, eta bokaioak eta inungo isurketa gabe, kamioi bitartez, olako zerbait, ezin dugu ezerre bota. Orduan, ezerre botatze horretan, komunak ebai, festetakoak bere kapazitatea daka. Kontutan hartu berdeu, Saturraranen igande baten egualdi honakin, zenbat jende dagoen, barbaridade badago. Guztio horrei eman behar diogu buelta. Beste galdera bat, kantxinia eta komuna ezelik jarri beste leku baten? Hortik amogitu eta beste leku bat topatu? Hor kontua dana isurketak iten jarraituko deula. Zara etena da, hor jarri o ez jarri, saneamendu sare bat ez dagoen bitartian hor, isurketa horiek nunbaitea bota berdia. Zara, nunbaitea jun berdia. O estankua egite dugu eta problematika berdinean goz eta kamioiakin ibili bergea, edo esto, egongo balitzateke esaten, kanpin parian edo, ez dakit, pikupen badao, guazen obra bat itea, ere haino, koste oso handixakin, baina aukera badakao. Saneamendu puntu hurbilena euki aldeuna da, ondarrun ez dakit, baina izangoa mobidek inguruan, eta herrixan ustet bukatzen dela, txirritxako inguru hortan. Ordo kontua, eukiko bagenun noa saneamendura engantxau, halko genuke proposamen batin.
Hala ere, bueno, ingenieri taldia badabil zerbaitetan, urakin negoziatzen dabil, aber, idean bat euki deue, baina, bueno, aber hola iristegean zerbait soluzio nago izatea. Kautelarra ere eskatu deu, urtebete usteko behintzat, udara hau salbatzeko eta jartzeko lanian, eta ja, denbora gehixokin soluzio bat eukitzeko, baina hori ere ez deu lortu oaingoz. Lanean bagabitz eta osasuna galtzere bai. Horren kontura, azkenian, zeuk egin ipatu duzu zelan, urtez urte egon gai hau atzeatzen, eta atzeatzen. Eta mela ez eta neurriak ez diala hartu. Ez dugu hartu. Azkenian, Saturnarrekin gogoratu gea, tamalez, Zumaiko ondarra etorri danean, eta udako zerbitzua martxan ipini behar dia zenean. Karo, zurekin baino, arazoa oso larrixa da, eta epe motzea zeo zer topatu behar da. Egon ginen, batzordean komentatzen egon ginen, ia egokitu aldan, zerbitzu maila, udalarentzako ekonomikoki jasangarri izan aldan, jarduera batera. Hau da, zuk aipatu duzu, hori, ez dela biablia estanko hori kudeatzia. Baina estankoa beste parametro batzutan, dudarik gabe, ezin dugu gure diru dana, bertan, zerbitzu publikoak emateko diru mordoska bat bertan utzi. Baina behar bada egokitu alda zerbitzu maila bat, udalak onartu ditzakena, epe motzera esan nahi dut, epe motzera. Bai, plan B hori, festetako komuna, hori da oengoz, dakaun reskizio agarra. Nik benetan esatetxote guzti honetan, iruditzen zaitala ariketa bat, udal honen tamainotik oso gainetik dagoen gauza bat, nik uste hemen departamento askok eta administrazio askon arteko laguntza bat biharko genukela, ze soluzioa, ez to, nahi izan ezkeo, eta esatezu, ateako dugu txiringitu hortik, eta jarriko dugu beste nun baiten, Valentine komentatzen zuen bezala, problema berdinean goz, ez dakau noa engantxau. Ez dakau noa engantxau. Eta noa engantxau ez dakaun bitartean, leku batetiko bestetik, leku berdinean bukatuko du. Ze, volumen handixa da Saturraran. Volumen horretako, kala txiki balima da, eta egun pertsona juten balima dia, egualdi hona egiten duenean, horren volumena egaldi oso buelta eman. Baina milaka pertsona juten dia, eta udara hon bat iten baina dizu, 3-4 egunetan, ez madin magu gaina, jaenoa ustu o ez ustu. Gertau alda, eguerdiko ordu batetan, aztiak kakagora kateatzen, ze depositua bete deu, eta ez geha kapasak hori ustutzeko. Horreaino alga iritsi, eta bere garaian urte baten gertautu zan. Gainezka egitea daka danak, goraka estanko egiten den bitartean. Ze volumen metro kubiko asko, eta asko. Sekundutan hartu 800.000 metro kubiko horietan, ez tola kalkuluan eskakaik, eta ez txixaik. Da, ur garbixa juteana bomban. Arazo larrixa da, baina neurri bat egongo da. Zerbitzu maila bat eskaini ahal izango da. Eta hori azaldu inberko da, dan bezala, oin epe motzera. Eta epe ertainera, dudai gabe, nik gure ikuspuntutik hanbintzat, administrazioak esan dute, hasta aquí. Ja, ez dugu hartuko, eta tamalez puntu hortara arte iritsi gara. Eta oin behar dana da, zeuka aipatu desun bezala, behar da, administrazio ezberdinen, elkarlana behar da, ze itxuraz ez du ematen, mijoko saneamendua horraino aiatuko danik. Ez du ematen. Orduan gelditzuko da, ez bakarrik Saturraran, gelditzuko da kanpina, gelditzuko da bertako etxe bizitzak, eta horrek eskatzen duena da plan orokor bat. Plan orokor bat, gure ikuspuntutik amintzat, gukarri ikusten dugu, ondarruko apostua landun beharko litzakela. Kando bat horrein duaz, ondarruko bai inbertzio, baina gero hori udalak ere inbertzio hori bakarrik ezin duen. Horrek behar du elkarlan bat. Inigo, totalmente de acuerdo, gaur goizere hona zeure kide batekin hitz egiten, nik uste duzela, oantxe bertan dakau arazo bat urgentia dela eta dela bixar, dela udara, gainean daukela, oantxe bertan nik uste jartzen nahi gala esfuerzo danak aurten udara salbatzeko, eta nik ez dakat inungo problemaik, bai ura agentziaren honitzanean eta bai kostazen honitzanean, esan noan gauza berdina esateko.
nire implikazio dana eta nire hitza dagazue, iraietik aurrea, honei soluzio bat emateko jarriko etela jarri berdan dana. Baina gaur, maiatzan goz, eta ikustetetena da ez gehala iristen ezerrekin. Eta oso ondo iruditzen zait, eta plan hori inin behar dugu, eta jarrin bergea horretan, eta horrei soluzio bat eman behar diogu, saneamendu areaino iristeko, o saneamendu esmalimadarea iristeko guk nunbait eramateko, baina hori ez gelditzeko horrela. Bai? Emateu saneamendu osua, amestu dugun saneamendu hori, azkenean erdimotz gehatzen dela bukaeran. Bueno, guazen soluzio bat ematea horrei. Baina gaurkoz, urgentzioa dakau. Eta urgentzio hori da, hainbat bizitari, etorriko jala Mutrikura, sartuko jala Saturraranea, komunak, onenian komunak izango jala, festetan jartzean komunak, hori 40 gradutan aguantun berda horraz barruan, eta hortikan zerbitzuak aldian egon da, zerbait etortzen dana, emateu zerbitzua eta juniten da, food truck ogolako zerbait. Plan B hori da, Saturrarank merezi duen zerbitzuak, nire ustez ez. Zeo zer gehiago aldeuin urrengoko hilabete eta erdixan, nik laneako 2 hilabetean nijoa eta arrimatzen danakin, guazen aurrea aldan zerbitzu honena ematea. Nik eixo ezin detin. Bueno, ikusten duzu zela dozen gauzak, jarraitzuko dugu konekin lanean, eta ia ze topatzen deun, da tunelian argi bat ikusten duen bukaeran. Udalbatzakin aurrera jarraitzuko dugu. 3. puntuan dakau, udal enplegatuen ordainsarien igoera. 31/2022 legeko 19.2b artikulua. Lege, laburra ingo dugu, lege honek esaten doana da, irakurriko dute dauan bezalaixe. Estatuko aurrekontu orokorrei buruzko 31/2022 legearen 19.2b artikuluak honako hau xedatzen du. 2. Alaba dagokio, 2022ko abenduaren 31an indarrean zeuden ordainsariei dagokienez, honako igoera hauek aplikatuko dira 2023ko urtarrilaren 1 aurrerako ondorioekin 2 kasuetan. B. Barne produktu gordina nominalak 2023an izandako bilakaerari lotutako gehikuntza. Jaso deu legiak interpretazio desberdinak eta alditzu leuki, jaso deu eudelen proposamena edo gomendixua, eta hau da ekarri deuna udalbatzara onartzeko, da ematen digun gomendixua. 2023ko estatuko aurrekontu orokorrei buruzko abenduaren 23ko 2022 legearen 19.2b artikuluan aurre ikusitako sektore publikoaren zerbitzuko langileen ordainsarien 0,5% igoera osagarria onartzea. Igoera hori 2022ko abenduaren 31an indarrean zeuden ordainsariei aplikatuko zaie 2023ko urtarrilaren 1 aurrerako ondorioekin. Esan bezala, eudelek gomendixo hauen digu, eta hau da, guk ekarri deuna. Honi buruz, ze baldin badakazu esateko? Ez, eudelen hartutako akordio bada, eta guztela eudelen arabera, eudelen onartzen denen arabera aplikatu izan duen beti soldaten igoerak, doz zela. Inigo, bai, bale. Bale, orduan, bozketa jungo gea. Udal enplegatuen ordainsarien igoeraren aldeko bozkak. Hau batez, onartuta. Eta 4. puntuakin jarraitzuko deu. Mutrikuko hiri antolamenduko plan orokorra idazteko herritarren partaidetzarako programa. Mutrikuko udalak 2007an onartutako hirigintzako arau ordezkuak ditu indarrian gaur egun, urte asko pasaudia ordutik, eta berrizteko prozedura jarri gendun martxan 2023ko iraileko osoko bilkuran. Hiri antolamenduko plan orokorra idatzi aurretik, herritarren parte hartze programa bat egin behar da, herritarrek prozesuan parte hartzeko daken eskubidea bermatzeko. 2023ko azaruan onartu zen, Adi Bulegoa enpresak egingo zoala parte hartze programa honen idazketa, eta aste honetan hirigintza batzordean eduki dugu plan honen aurkezpena.
Eta oain ekartzen dugu osoko bilkurara onartzeko. Ez gehaziko plan dana azaltzen, oso mardula data. Bakarrik esan 8 fase eukiko ditxula, luze jungo dela, eta espero deula herritxarren interesekoa izatia eta implikatzia, aktiboki implikatzia. Helburu orokorrak honedia. Herritxarren asmoak, kezkak eta interesak bideratzia, plangintza prozesuan esku hartzeko aukera ematia, gardentasunaren oinarrizko ardatz bat ezartzia, herritxarrek plan orokorra eitzen eta izapidatzen parte har dezaten sustatzia, eta kontuak emateko eta prozesua itzultzeko bueltatzeko mekanismoak ezartzia. Eta, behin hemen onartzen baldin bada behintzat, Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko da, idazketa erredakzioa martxan jartzeko. Honi buruz, Jon, zehose? Bai, esan guretzako gai hau plan orokorran berritzia lehentasunezko gai badala. Urte askotako atzeapenakin goazela eta gure arauak oso sarkituak doz geldituta eta horrek beste ondorio batzu dazka bestiak beste etxe bizitza politikan, etxe bizitza babestutakoek ezin ere ekiditzia eta bar. Beraz, gu lehen martxan jartzen aldekoa gehan. Guri gustatuko zakuna da ahalik eta prozesu zabalena izatea. Betiko jendia eta alderdi isen inguruan ibiltzen gehan jendia bakarrik ez parte hartzia, baizik eta normalian herriko kontutan parte hartzen oitzuta ez dagoen jendia ere gustoko sakun guri animatzia ontako, eta batez ere gazte jendia implikatzea neko egin duke. Ari gelako, amendikan, 15, 20, 25 urteko mutriku definitzen, 8 urteko prozesu luze bat izango da, eta oain hartzen dian, datozen urtetan hartzen den erabakisak, etorkizuneko mutriku baldintzatuko dugu. Eta nik uste iraganien badaukagula esperientziak, portuak ingertatu zagun bezala, bere momentuan hartu zen erabakisak, eta hor gazte jende batek esan parte hartu, eta gero ondoren, hor onda, ezin egon bat herrixan, bolakoik ez gertatzeko, nik uste dut, importantia dela, ahalik eta parte hartze zabalena izatia, eta esaten batez ere, gaztiak implikatzia gure etorkizuneko mutriku diseinatzerakoan. Guretzako etxe bizitza politikak lehentasuna eukiko deu, momentu honetan ez da mutrikuko arazo bat, da arazo orokor bat, estatu mailan, Europa mailan ere ematen dana, etxe bizitzak falta dira, batez ere alokairuko etxe bizitzik ez dakau, eta alokairuko etxe bizitza parke bat sortzia ezinbestekoa da. Gaztentzako etxe bizitza eskaintzak, modalidade ezberdinetan ere sustatzia oso garrantzitsua da, momentu honetan ere ikitzen ari dana libria da, eta badakigu ze preziotan, eta mundu guztiak ez daka gurasun hori ordein du eta gurasun etxetik ertetzeko aukeria. Baina ez bakarrekan etxe bizitza politikak, baizik eta hor ere, gure ingurune naturale zaindu beharra, baserrien bideragarritasuna bermatzea, mugikortasuna hobetzea, aparkalekuak, eta bar, nik uste erronka handisa daukagula herri mailan, eta datozen urte hauetan, badanon artean, nik uste lan interesgarria daukagula laketxeko. Eta bizez, hori bakarrik. Ondo, Inigo, zehose? Bai, gure partetik bai, asko itxaron deu, momentu hau iritsi arte, eta, benetan pozgarria da behingoz jazten gehala mutriko plan generala berrizten. Nahiko pare bat legealdi gitxienez hartu deu, ideia onda, hor balantza baina azkenean ez da burutu, eta, azkenean iritsi da, jonek epatu zela, eta benetan garrantzi handi ematen diogu. Hain zuzen ere, guretzako izan zen, arrazoietako bat berriro ere aurkezteko hauteskunda horietan, nahi ginen egon, guretzako oso garrantzitsua da aldaketa hau. Aipatu zeu gainiz eta jonek epatu zuen hainbat motibo, hainbat arrazoi, honen eskatzen duena apo hau berritzea. Guk eskatuko dugu, aipatu du, jonek aipatu duen bezala, alden eta anista, eta zeuke bai, alden eta anistasun eta partaidetza aktiboa lortzen saiatzia. Asko dakagu jokoan, eta gero, hau batzordian azalpenak eman zigun talde hau, planteatzen zituen teknika da, planteamendu batzuk partaidetzaren inguruan, jende hautaketaren inguruan, portzentaiak eta beste,
Eta hor, pizkat izan behar geha, uste dugu, pizkat irekiak, hautaketa prozesu hori alden eta berriztagarrien izan dadin. Hau da, teknika berrizak egongo dira jendia hautatzeko, ez dakit, sorteoz eta gaur egun izaten inventatu adozentzu hortan, eta benetan lanketa horrek merezi du. Gero gaien artean, guretzako ingurumena ardatz izango da. Gure ondare, mutrikudakan ondare, kultur eta natur ondarea garrantzi handia izango dute, batez ere dakaun testuinguru berezi hondan, aldaketa klimatikoaren testuinguru berezi hondan. Ekologian azkenengo batzordean aipatu zen, zeran mutrikuda garatzen plan bat, aldaketa klimatikoarekin lotuta, Eusko Jaurlaritzarekin datorren legebiltzarraren ondorioz. Uste dugu ontsa dela momentua, baldintzaio kontutan ukitzeko, eta aldaketa klimatiko testuinguru honetan ingurumenak ezinbesteko garrantzi izango du, ezinbestekoa. Eta topatu behar dugu oreka bat, gure ingurumena, gure ondarea, eta dakagun testuinguru berezian, eta rixan askundearen artean oreka bat topatu behar da. Aipatu dezute, bideok aipatu dezute, ze gai dian premiazkoak ondantzeko eta ez da mutrikuko arazoa bakarrik, baizik eta hainbat herrikoak, etxe bizitzak eta azpiegiturak eta beste. Eta ia gai gehan, etorkizunari begira, ganorazko dokumento bat atera alizateko. Bai, ados bisokin, guretzat ere etxe bizitza politika dudagabe oso garrantzitsua da, bagabiltzere horrekin, zehozein naixan, baina, hemen jaso biako dugu ondo, eta ingurumena ere dudaigabe baietz. Alik eta zabalena eta anitzena nahiko genduke izatia parte hartze prozesu hau, eta saiatuko geha hortan dudaigabe. Eta hor badak aurreko legalixan egindako irizgarritzasun plana, oan mugikortasun plana ere bagabiltz horretan, eta horixe ekologia batzordean agertu zen energia eta klima aldaketaren plana ere horrek ere azkenian lagunduko dugu, holako araudi potolo bat aurrera eramaten. Horrek ere lagungarriak izango dira, eta nik uste danon aldetik anengo deula saiakera hori. Bozkatuko dugu orduan, Mutrikuko hiri antolamendurako plan orokorra idazteko herritarren partaidetzarako programako aldeko bozkak. Hau batez ere hau onartuta. Eta azkenengo puntua, erregu galderak. Baten batek, zehose, esateko? Ez, inok ez? Eskerrik asko horreutiarren, bai etxian zozenak eta bai hemen. Ane, animo, zeure bizitza berri profesionalakin, laste danok enterauko geha batzuk zehose badakigu. Eta, honen beste zamaitzen dugu.